van der Skaak. Oso ondo, bai, primera, oso ondo egin duzu, saio honi hasiera polita eman diozu, ze, pozik zaudete? Bai. Ze, esan diate, azken aste hau pixkat latza eta gogorra izan dela ikasi eta antzegu eta antzegu, ez da? Bai. Eta non antzegutu duzu? Musika gelan. Musika gelan? Bai, eta asko, pati orduetan edo noiz? Pati orduetan. Baina bakarrik entxegatu edo jolastu ere? Ensaiatu, gogor hor, finko, ez? Ba, oso ondo atera da, eta txalo bero bat agintzako, ez da? Oso ondo!